Gure elkartasun osoa momentu honetan eskubide zibil eta politiko guztiak urratuz Katalunia jasotzen ari den erasoaren aurrean. Nolako tinkotasunez eta nolako heldutasunez erantzuten ari diren estatuaren erasoak. Katalunian oso ondo jakin dute prozesu hori hiru hankarekin aurrera eramaten. Alde batetik herria, herriaren indarra, seguramente herri horren indar horre behartuta alderdiak hauren arteko adostasuna eta oinarrizko estrategia bat adostu behar izan dute. Baina hori ez da gelditu, hor ez du haizeak eraman, ze konpromisoak instituzioetara eraman dira. Eta instituzioek beraien lana egin dute eta urrats sendoak planteatu dituzte maiganean. Eta azkenengoa izan da lehengo igandeko erreferenduma. Hor oso ondo jakin dute hiru hanka hoiekin, hiru indar hoiekin jokatzen. Eta prozesuaren momentu bakoitzean bata besteari lekukoa pasatu eta jokoa estrategia baten barruan denak egiten. Herritarren eskutik etorri zen estanda independentista. Alderdien arteko krisialdiak etorri direnean ere, herriak presionatu du eta behartu ditu aurrera egiten. Eredugarria da eta badaukagu zer ikasi Kataluniatik. Erakutsi dute independentzia, 21. mendean, Europan, posible dala, inkluso Espainiar estatuaren moduko estatu antidemokratiko batetan. Gure aportaziorik hoberena izango litzateke, bertan ere, Euskal Herrian, prozesu soberanista, demokratiko, parte hartzaile, herritar bat martxen jartzea lehenbailen. Eta horretan, batez ere nire mezua da, Euskal Gazte munduari, Euskal Gazteriari. Zuen eta ondorengo belaunaldien etorkizuna jokoan dago. Jokoan dago Euskal Herrian, Euskal Herritarrak zoriontsu bizitzeko aukera. Eta zoriontsu bizitzeko aukera ez da bakarrik dirua. Behar da, norberen herri nortasuna respetatzea, norbere kultura garatzea, benetan gaure hizkuntzan bizitzea, justizia soziala. Benetan ostenidade politiko-sozial bata Euskal Herrian pobreak egotea. Lortu behar dugu etorkizun hori, benetan justizia sozialean oinarrituz, herri honetan mundu guztia duintasunez eta zoriontsu bizitzeko aukera. Euskal Errepublika hori eraikitze prozesuan daukagu guzti hori lortzeko aukera. Eta hori, gero eta gehiago, egunetik egunera errealitate bata. Geure behatzekin ikutzen dugun errealitate bata. Zer falta da? Falta da herri honetan, ez dakit ze ilusio puntu, zelan mobilizatzea, ilusioa piztea eta benetan antolatzea eta herri hau martxan jartzea. Espainiar estatua eskema sarretan erantzuten ari da Katalunian. Ez daki beste modu baten erantzuten. Eta zerekin erantzuten du? Ukazioarekin, errepresioarekin eta armekin. Baina hori eskema sarretan dago. Eta Kataluniako prozesua eskema barrietan dago. Herri bat dago martxan. Eta eskema sarrekin erantzunez nola geldituko duzu herri hori? Zenbat eta egur gehiago, herri horrek indar gehiago hartuko du. Eta zenbat eta egur gehiago, Kataluniako Errepublika hurbilago egongo da. Ni ziur nago horrela joango dela aurrera begira ere prozesu hori. Beraz, guzti horretatik ikasi, baina geurea geuk egin beharko dugu. Beraz, nire mezua, hemendik nire mezua da, Kataluniari begira hain ilusionatuta daudenean, lehengo egunean ere milaka eta milaka joan ziren Euskal Herritik Kataluniara. Eta hor kontraste bat dago. Hain ilusionatuta Kataluniarekin eta hain epel gaure herrian, hori da nire galdera. Zergatik hain epel gaure herrian. Beraz, nire mezua hori da, ia, hasi gaitezen mobitzen. Hasi gaitezen mobitzen. Eta batez ere, mezua gazteontzat, zuen etorkizuna, guztiona, baina batez ere zuena dago jokoan. Animo eta aurrera. Gora Euskal Errepublika Independientea!